exoplanet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Gaurkoan mamiragoa zuzenean. Abiatu da Iruñean Aroztegiko auziaren aurkako epaiketa. Atzo hasi zen, protesta jendetsua egizuten goizean, epaitegiaren aurrean, auzipetuei babesa adierazteko eta haien errugabetasuna eskatzeko. Talde kriminal antolatu bateko kide izatea leporatzen diete, eta derrigortze eta bortxa delituak egin izana. 20 urteko kartzela zigorran eta 56.000 euroren isuna galdegin dizkiete orotara. Gojugesi gehiago ordaintzera zigortu dituzte Marieneko auzipetuak. Paueko deia auzitegiak 8.700 eta 52 euro ordaintzera zigortu ditu Ostia kolektiboko 4 militanteak. Promotorearen maketa bat zikindu izana leporatzen diete. Horri lotuta manifestazio bana egin dute ekintzaileek Kanboko eta Itsasuko herriko etxeetatik. Marieneko lurretara joan dira, eta bertan baratzekariak lanatu dituzte. Eusko Jaurlaritzak aurretiko baimen administratiboa onartu dio Larragorri proiektu eolikoari. Egitasmoak 5 aerosorgailu eraikitzea aurre ikusten du Laudioko, Amurrioko eta Orozkoko lurretan. Baimen bera eman dio Laminoria instalazio fotovoltaikoari ere. Aixeindar enpresak 15 hilabete izango ditu eraikitzeko baimena eskatzeko. Aurre ikuspenen arabera, 62.000 eguzki plaka ezarriko dituzte Arraia Maeztuko eremu batean. Hurrengo larunbatean, hilaren 24an manifestaziora deitu du errausketaren aurkako mugimenduak. Zubietako errauste plantaren aurka bilduko dira Donostian, Foru Aldundiaren aurrean. Erakundeak salatu nahi du Aldundiak ez dituela kontuan hartzen erraustegiak eragindako kutsaduraz ohartarazen duten ikerketak. Horiek bizkor-bizkor lerroburu nagusiak eta orain bai bestelakoak sakonago. Gaur Kinka podcastean, alda turismo jasangarririk. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Irizar autobusak. Iraultza isila hemen da. Irizar teknologia eta markadun abanguardiako autobus jasangarriak hemen dira. Kaixo, Li, zer moduz? Haupa Nagore, ondo eta zu? Ondo baita ere. Guazen mamira Nagore, zer terminori buruz hitz egingo dugu gaurkoan? Gaurkoan Atakamako basamortua zarituko gara. Atakamako basamortuaz. Basamortua dela suposatzen dut bai, izenak dioen moduan, baina non dago? Bai, Hego Amerikako basamortu bada eta Andeen eta Ozeano Barearen artean dago Txile iparraldean. Txile iparraldean dago orduan, eta zergatik ekarri duzu gaur termino hau? Bere horretan, 966 kilometro luze den basamortu bat izateaz gain, planetako arropa zabortegirik handiena ere badelako. Wow, ados. Atakamako basamortuaz bai, baina kapitalismoaz eta kontsumismoaz ere arituko gara orduan gaurkoan? Hori da, datu batzuk ekarri ditut eta benetan beldurgarriak dira. Bai, imaginatzen dut bai, zoritxarrez. Ea ba, bota datuak Nagore. Lehenengo datua, urtean 100.000 milio jantzi ekoizten dira, eta horietatik 173 zabortegietan amaitzen dute. Atakaman bertan eta beste hainbat tokitan. 100.000 milioi jantzi ekoizten dira, hori ja izugarria iruditzen zait, eta horietatik 3 laurdenek zabortegietan amaitzen dute. Wow, izugarria da bai, baina beldurgarria ere bai,
Bai, eta jarraitzen du. Bigarren datua, Greenpeace taldeak 2021 eman zuen datu baten arabera, jantzi horiek gehienez ere 10 aldiz erabiltzen dira bota aurretik. Gehienez ere 10 aldiz erabiltzen dira bota aurretik. Kapitalismo eta kontsumismo basatiaren adierazle bada, dudari gabe. Eta azken bi datua Kolin, 3. Ehungintzak berotegi efektuko gasen isurketen 8% baino gehiago eragiten du, 2019koa da datua, beraz, litekena da gaur egun 8% baino gehiago izatea. Berotegiko efektuko gasen 8% baino gehiago. Jakingo nuke gustora zein den une honetako kopuru erreala bai. Bai, eta azken datua 4. 7.000 litro ur da galtza pare baten ur aztarna. Hau da, 2 galtza egiteko 7.000 litro ur behar dira. 7.000 litro ur, 2 galtza bakarrik egiteko? Gehienez ere 10 aldiz erabiltzeko gainera? Abisatu dizut. Gero eta gutxiago falta da uda sasoirako. Uda sasoirako eta askoren kasuan urtean zehar programatzen aritutako opor horietarako. Dataotan hegaldi, hotel, plan, paraje eta batez ere argazki idilikoz josten zaigu mugikorra. Sistema bera baita gurpil zoro horretara garamatzana. Horren guztiaren atzean baina idilikotik utzi duen errealitate bat ezkutatzen da. Eta ezkutuan baino agerian geratzen ari da. Hain justu ere horixe egin nahi izan dugu Kinka podcastaren ale honetan. Turismoaren afera argitara ekarri. Eta horretarako 2 ahots batu zaizkigu inetara. Sukar Horia taldeko Josu Nabedarena eta ekologistak martxan taldeko Txapu Martinena. Hoi bezala gaiaren hurbilpena egin dugu lehenik. Txapu Martin eta Josu Nabeda urren ez urren. Alde batetik bizitzeko lan egin behar da, baina karo lan egiten dugunez gero atzedena daukagu, eta atzeden hori betetzeko, aisialdi hori betetzeko, orduan hor turismoa agertzen da. Sistema kapitalistak ikusten duena da etekinak ataratzeko aukerak dauzela. Eta etekinak ataratzeko egia esan behar da, hor daukagu ustiatzeko natura eta daukagu ustiatzeko hiria. Eta merkantzia hori oso merkea da. Oso ederra da, ez duzu inbertsio bat egin behar, gero egiten duzu negozioa. Eta horrela montatu da, edo horrela sortu da, gaur egunean ezagutzen dugun turismoaren inguruko gakotzuen artean industria. Turismo eredu masiboa oso kaltegarria da klimarekiko, zein komunitate lokalekiko edo gizarte ehunekiko, eta gainera azpiegituretan egiten den edo egin behar den inbertsio publikoari eta sortzen dituen lanpostu prekarioei esker bakarrik mantentzen den sektorea da. Ez balitz puztuta egongo adibidez inbertsio publikoengatik, ikusi beharko genukea benetan errentagarria izango litzateke. Eta horretaz aparte ez da sektore batera resilientea, hau da krisi garaietan sufritzen duen lehenetarikoa da, eta tokiko krisia gainera handitu egiten du, ematen, turismoari dedikatuta baldin bakazu zure baliabide guztiak, turistak etortzeri usten diotenean, zure ekonomia nolabait pikutara doa, ezta? Azken urteotan gainera, are gehiago, are bortitzago igartzen hasi gara hori dena, eta sektorearen bilakaerari so azten jarraituko du, suposatzen duen guztiarekin. Nabeda. Azken urteetan handitu egin da turiston edo bidaiarion kopurua eta lehen pertsona erabiltzen dut hemen zazkenean inorez gara liberatzen turista izatetik. Tamalez, pandemia garaian eten bazen ere, horren ostean ikusten da como azelerazio puntu bat sortu dela eta lehen baino are gehiago bidaiatzen dugula, ezta? Bakarrik bere begiratu behar zizke adibidez, Loiuko aireportura heltzen diren bidaiari kopuruei edo edonon irekitzen diren hotel eta etxebizitza turistikoen kopuruei. Horrek eragin zuzena dauka kliman bai, evidentemente, baina baita ere auzo bizitzan, adibidez, alokairuen garestitzeak betiko komertzioak itxi eta bertako biztanleak kanporatzen dituelako hirietatik. Eta
horrez gain, eredu honetako turisten kontsumo ohiturak ere oso antzekoak direnez, ezta? Tokiek izaera galtzen dute, mota berdineko dendak eta tabernak agertu ahala. Nolabait azkenean espazio monokromatikoak bihurtuz. Martinen iritziz, karbonizazioaren sasoian kokatu behar dugu hori dena. Hori baita nagusiki bere hitzetan turismoaren aferaren funtsa. Kokatu behar dugu arazo hau karbonizazioaren sasoia. Karbonizazioak zer egin du? Mobilitatea guztiz areagotu. Hegazkinak eta kruzeroak gaur egunean turismoa garatzeko erabiltzen diren garraio gehienak dira. Gaur egun erregai fosilek turismoarekin dauden gas emisioen proporzioa ia 10% da. Gaurko egoera, larrialdi klimatikoaren egoera, turismoaren eragina oso larria da. Eta hori da aztertu behar duguna, gaur egun turismoan 8% da, berotegi efektuko gazen kasuan, handik hegazkinak dira ia 40%, kotxeak 50%, eta ostatuen eragina da 120%. Orduan, hori da gaur egunean industria turistikoaren inguruan sortzen den arazoa. Turismoarena gainera mundu mailako afera da. Gaur-gaurkoz ia ez dago tokirik inbasio isilorren salbu, eta ez da noski Euskal Herriko hiri, herri eta paisaiak ere. Nabeda. Turismo eredua alde batetik aldatu da, lehen turismo eredua penintsulan edo izan da beti turismo deitzena soli playa, baina gaur egun askoz gehiago baita ere turismo hori zeinetan hiriak kontsumitzen diren, herriak kontsumitzen diren eta ostalaritza eta garrantzia handiagoa daukan, ezta? Gurean klima atsegina daukagu, batez ere konparatuz orain penintsulan geroz eta temperatura beroagoak jasatzen ari diren tokien aldean, eta horri lotuta geroz eta azpiegitura gehiago daude turismoari bideratuta. Bilbon, adibidez, 10%an handitu da turista kopuru azken urteetan, eta horri lotuta 20 hotel inguru ireki dira azken 10 urteetan, eta gainera horietako asko, 4 eta 5 izarretakoak, ez dugulako ahaztu behar turismoare klase kontua dela. Onaino iritsita, argi dago gaur egun ulertzen dugun bezala behintzat turismoarena ez dela inondik inora praktika jasangarri bat. Ez dira gutxi zuzenean zein zeharka sortzen dituen kalteak. Horietako batzuk xeatu dituzte konbidatuek, Josu Nabeda hasita. Klimari dagokionez, ondorio nagusiena edo evidenteena garraioa lotuta dago, ezta? Turismoak hegazkinen erabilera intentsiboa dakar, beste garraio askoren artean, eta zalantzabarik gehien kontaminatzen duen garraio bidea da. Bestelako ondorioak ere baditu turismoak, adibidez, turisten kontsumo maila frogatuta dago tokiko biztanleena baino askoz handiagoa dela, sortutako zabor kantitatean, ur kontsumoan, garraioan, kontsumo elektrikoan, eta bar, ezta? Gainera, zenbat eta klase altuagokoa izan turista, biztanleekiko diferentzia handiagoa da. Eta ondorio sozial eta ekonomikoei begira, askotan errepikatzen diguten mantra bat da, turismoak asko laguntzen diola tokiko ekonomiari, eta horrez gain, enpleguak sortzen dituela. Bai, hori egia da, baino erdizka, ezta? Edo beti ere egiaren zati bat diskutatzen digute. Bai, lanpostuak sortzen ditu, baina lanpostu horiek prekarioak dira erabat, sasoikoak, lanaldi oso luzeekin, eskulan espezializatu gabekoak, eta osasunean eragin handikoak direnak. Imaginatu dezakegu zenolako pertsona profilek betetzen dituzten normalean horrelako lanpostu. Gainera, ostalaritza bera, gero eta esku gutxiagotan kontzentratzen ari denez, kapitalismoaren ohiko metatze prozesu baten, ohiko metatze prozesu tipiko baten moduan, turismoaren etekinak gero eta gutxiago banatzen dira herri xehearen artean, eta esku gutxitan kontzentratzen dira. Eta arlo klimatikoaz gain arlo sozialari ere erreparatu dio. Horrek askotarik ondorioak ditu, klimatikoak baita ere sozialak. Espazio komunitarioen desagerpenari, euskal erakundeek ere babesten duten kulturarekin jokatze hori, ez da, kulturaren folklorizazioa eta merkantilizazioa pairatu behar dugu gurean. Gainera, pairatu behar dugun beste kontu bat, turismo eredu estentzio honek tokiko hizkuntzan duen eragina da, eragin negatiboa du erabatekoa. Konkretuki, ingelesa, frantzesa eta gaztelania bezalako hizkuntza nagusien hegemonia indartzen du. Azken baten, turistifikazioaren ondoriotako bat baita hizkuntza paisaia, kale erabilera eta zerbitzu hizkuntzak turistari egokitzen.
eta turistaren gehiengo ez denez euskaraz mintzo, hizkuntza nagusi horiek hartzen dute nagusitasuna gure kaleetan. Eta bukatzeko honekin, gure ustez, ondoriorik larriena, turismo honek sortzen duen etxebizitza larrialdia da. Eta beti gainera, baliabide urrien dituztenei afektatzen diena, izan gazteak etorkinak edo dena dakoa. Merkatu eredu basatiak hiri eta herrietatik kanporatzen ditu, herri eta hiri horiek 2 egunetan kontsumituko dituzten turisten mesedetan. Analogia simple bat eginez, herri eta hiri horiek janari lasterreko kateak bailiran. Zerrenda luze batekin etorri da Txapu Martin ere. Taldean bertan sortu dute turismoaren ondorioak biltzen dituen katalogo dekalogo bat. Eta bertan jaso dituzten puntu horietako batzuk azaldu ditu. Martin. Lurraldearen hondamendia. Lurraldea aprobetxatzen du eta lurraldea hondatzeko zer ditugu. Alde batetik, makroproiektuak. Hori gure inguruan oso adibide onak ditugu. Guan Jainurrai bai, hortze dago bat, eta Nafarroan dagoen adostegian egin nahi zuten baita ere resort, golf, zelaiak ez dakitzeroak. Badakigu horren inguruan ere azpiegiturak behar dituzula. Inork ez du sinistuko Urdaibai edo inguruko zerbait museoren bat egiten bada errepideak daudenak mantenduko direla. Azpiegiturak beharrezkoak dira, gero gauza hauek aurrera atara izateko. Gero, ekosistemen zuntzipenak, argi dago Guggenheiren kasuan zer gertatzen den. Eta eremu naturalen ondamena, bioaniztasuna hori zehan da gutxiagotzea, hortze begibiztan dago. Baliabide mugatuen kontsumoa. Pentsatu behar da, Estatu espainolean pasadan urtean 85 milioi turista etorri direla. 85 milioi turista dira biztanleren iaia bikoitza. Orduan, hori mantentzeko konsumoa, alde batetik, erregai fosilen konsumoa eta bestaletik uraren konsumoa, biderkatu egiten da nabarmenki. Menpekotasun energetikoa horrelako gauza hau guztiak mantentzeko behar den energia. Garraioa, karbono aztarna lehen esan dut 8%koa dela, baina hegazkinak eta itsasuntziak oso bereziak dira. Ia gehienak etortzen dira modu horretan. Hegazkinak eta itsasuntziak duten kutsadura oso berezia da. Gero, hondakin sorrera, hiri batzuk bere biztanleria biderkatu egiten dute eta horretarako zerbitzu bereziak jarri behar dituzte. Ekosistemen kaltea, batez ere, lehen turismoa izaten zen kostaldeko turismoa. Eta kostaldeko turismoa horrez gain gaur egunean natura, mendia, herri txikiak baita ere sartzen dira industria honetan. Bioaniztasunaren galera nabarmena da. Gizarte arazoak, batzuk esaten dute ostelaritzaren edo turismoaren inguruan lanpostua sortzen direla. Ineren datuak horrelakoak dira eta ostalaritzan dauden soldatak oso bajuak dira. Beti gutxieneko soldataren inguruak. Lan baldintzak txarrak dira, zergaitik behin-behineko lanpostuak dira, eta horren ostera edo horren ondoan prezioen igoera, batez ere etxe bizitzen prezioa, turistifikazioaren ondorioz, nabarmenki gora egiten du. Bizitzaren garestitzea, bardin, turistak normalean etortzen direnean prezioak igo egiten da. Hori ere turismoaren ondorioz dator. Eta pisu turistikoak lehen komentatu dut. 76.000 piso ilegal dauzela eta programatik kendu behar duela Airbnb-ek. Elkarrizketan zehar aipatu bezala, orain gainera beste aldagai bat gehitu behar zaio irakurketa horri. Izan ere, Espainiar estatuko hainbat aireportu handitzeko proiektuak iragarri dituzte. Horien handitzeak zer suposatuko lukeen ohartarazi du Txapu Martin kideak. Aireportuak handitzea esaten dugunean ez da bakarrik aireportuak hegazkin gehiago sartu izateko, baizik eta aireportuaren inguruan dagoen montaje oso hori handiago izan. Gaur egun aireportuen inguruan merkataritza dira dendak 120 areagotu dira. Jantokiak 145 areagotu eta aparkalekuak 125 areagotu. Beraz, hor zerbitzu osoa handiago egin nahi ditu. Horren aurrean zer esaten dugu?
Esate baterako Bilboko aireportua ia hiri eremu batean dago, eta hiri eremu hauek edo lehetzen hiri hauetan duen eragina oso handia da, alde batetik kutsadura eta beste aldetik zarata. Esaten ari dira orain Bilboko aireportura sartzeko, bide airean, bide berezi batzuk jarri nahi dituztela kalteak edo eraginak txikiagotzeko. Baina hor, esate baterako Bilboko aireportuan dagoen plana da pistak handiagoak izateko. Zertarako, hegazkin gehiago sartu ahal izateko. Gu pentsatzen dugu hau geldierazi behar dela, eta geldierazteko neurri minimo batzuk planteatzen ditugu. Erregaiari, kerosenoari, zerga jarri behar dizkiogu. Gaur egun, zerga ez ditu, eta orduan nola merkeago irtetzen da. Distantzia laburreko ibilbideak ordezkatu beharko lirateke, eta orduan trena edo autobusak erabili. Eta neurri fiskala jarri behar dira, hegalaldiak bere prezioan, bere benetako prezioan igotzeko. Horren guztiaren aurrean asko dira ekintzaileek dituzten aldarrikapen eta eskariak. Bide horietako batzuen berri eman du Josu Naveda kideak. Lehenetariko izango litzateke sektorearen erregulazioa, eta hau erakunde publikoek egin beharreko zer litzateke. Egin dezaketena da, lizentzia kopuruak mugatu, eta jarraipen egokia egitea araudia bete dadin. Bigarren eskaera bat, izango litzateke baita ere, tokiko biztanleen babesa, behintzat, etxe bizitza duin baterako eskubidea bermatzeko moduan. Hirugarren bat, sektoreari bideratutako inbertsio publikoa beharrezkoa den beste nonbaitera bideratzea. Adibidez, eraldaketa emango balitz, sektoreko lanpostu prekario horientzako alternatibak sortzera. Eta, azkenik, hotel eta establezimenduei euskara planak izan ditzatela eskatzea edo hori erregulatzea. Ikusten ari gara, erakunde publikoek oso gutxinaka ematen ari direla pausoak, adibidez pasan astean ateratzen ja berria da Donostia atentzio handiko eremu izendatuko dutela, eta hori onuragarria izango da, bertako biztanleek bizitza bat lortzeko orduan, baina oraindik pauso asko daude emateke eta ezin da horrek ditu. Oraingoz beraz, argiak baino itzal gehiago ditu turismoak. Turismoak eta atzean biltzen den guztiak. Hortaz, hementxe doakizue galdera. Ba alda edo posible alda turismo jasangarririk. Josu Naveda eta Txapu Martin. Gure ustez badago, egia da, turismo erabat jasangarririk ez dela existitzen, baina bai dago gure esku, turista bezala daukagun impactua murriztea, izan kliman, zein espazioetan edo gizarteetan. Baina, dena den gure hausnarketaz, turismo eredu alternatibo ez, edo alternatibetaz haratago doa. Turismoa egiteko beharrean jarri nahiko genuke fokua ere. Behar hori benetazkoa da, edo sortu diguten behar bat da bidaiatzeko nahi hori edo gerrina hori. Askotan erabiltzen dugu, deskonektatzearen argudioa urrunera bidaiatzen dugunean edo hori justifikatzeko moduan, baina badirudi zoriontsu izateko gure eguneroko bizitzatik ihes egiteko beharra daukagula. Izango genuke behar hori gurean zoriontsu izango bagina gure eguneroko bizitza horrekin, hor dago gakoa. Azken baten, gure ustez, eredu guztia jarri berdako lokan, ez bakarrik eredu turistikoa, gure ustez, eredu kapitalista dago miseria ia guztien artean, ereduak berak sortzen dizkigulako, zela izango ez benituzkeen behar artifizial edo horiek. Eta, gainera, horiek atzebetetzeko, kapitalismoaren tresnak erabiltzean, hau da, kontsumoa erabiltzean, agurpilak biratzen jarrai dezake, baina, claro, noiz arte, gogoratu behar dugu, baliabide mugatuak dituen planta batean bizi garela, eta abiadura honetan jarraituz gero, planetak berak ezarriko diola limitea eredu ekonomiko honi.
eredu ekonomiko eta sozial jasangarriago eta bizigarriago batean, askoz zoriontsuagoak izango ginatekela gutxiagorekin, gure ingurua gainera hobeto ezagutuko genuke maparen bestaldea bizitatzeko beharrik gabe, eta gure artean hobeto komunikatu eta erlazionatuko ginateke kolektibotasunetik edo komunitatetik. Turismo jasangarria izan ahal izateko desazkunde prozesu batean sartu beharko ginateke. Desazkundean hasteko lehenengo gaur egunean dagoen hazkundearen kontra neurriak hartu behar ditugu. Beraz, egin behar dena da gaur dagoena murriztu, gaur dagoena kontrolatu, gaur dagoena, baina planteatzen bada gero eta handiago izatea, ez dago modurik. Nire ustez, turismoak dauka hanka bat, eta alde batetik da horren inguruan dagoen filosofia edo ez dakizer, eta da lan egin dugunez, merezi dugu gero porrak eta merezi dugu deskantzoa, atsedenaldia, isialdia, ez dakizer. Bueno, eta bigarren hanka da erregai fosilen erabilera, erregai fosilak sistemarako kriston txoioa. Izan da, gaur egunean planteatzen badugu karbonizazio prozeso batean sartu behar garela, hasten badara planteatzen sortu behar den energia zelan sortu eta zenbat sortu, orduan turismoa ere horren barruan sartu beharko dugu eta konturatuko gara egiten ari garena astokeria bandera. Claro, baina horretarako ezita planteatu hemen egiten den prozesu hori egiten dela aberatsak dirua daukaten ez, orduan jarraituko dute turismoa egiten eta dirua ez dutena, orduan ez dute turismoa egiten. Horretarako izan behar da gizarte osoaren, demokraziaren bidez, gizarte osoaren erabakiak eta hori da planteatu behar dena. Bestela, nik ez dut ikusten turismo jasamungarri bat egon daitekela. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Urrengo asteartean Josu Naveda eta Txapu Martin. Bukatzera goaz, Atakamako basamortuaz aritu gara hiztegian eta erreportajean turismoa aritu gara Josu Naveda, Sukar Horiako kidearekin eta Txapu Martin ekologistak martxan taldeko kidearekin. Baina dagoeneko badakizu entzule, agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Merina Gris taldearen Hiru Damatxo kantua. Astebete barru izango duzue gure berri kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Berriaren klima eta natura krisiari buruzko kinka podcastean. Aio!